little favor, got me staying and I make no time show, no time need. Hementxe daukagu ezkila diskursoaren azkeneko ikutuak edo prestatzen. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Urduri? Ez. Bueno, dana idatzita daukazu? Bai, bitu, imprimatuta. Zalantio bueno, imprimatuta, bai. Imprimatuta. Oso ondo. Eta urten ze, zein da ezkila edo ze kofradiako... Sardinera da. Sardinerak zeate urten? Kofradia feminista. Vale, azaldu pixka bat zer den sardinera. Azkar batean, a ber. Ba bueno, ba kofradia feminista gea, ze ba behar da, ez? Borroka feminista da antolatu dago, orduan emakumeen etxetik ateratako kofradia da eta hor elkartu gea, ez dakit oso ondo zenagan 70 bat edo eta hola xe, eta indartu inbar da, orduan badakagu gure esparrua da asteartean badakagu sardinerria festa kaian da eraso sexista ez egotia. Eta, bueno, hortako dago telefono bate bai, bueno, da jendia hor da bilatzetik zerbait gertatzen malin bada, eta bueno, ba, parekia izatea, eta batez ere, ba, garrantzia horri emandea, ez? Festetan eta, ba, ondo ibiltzea, giro sanoa egotea.